miluzeok, eta ongi etorri. Eta bai, saioa hasi aurretik, venga ba, azka itezen horrela, itzein dezagun nire gertxea, ze gertatzen da idazki, ja? Polemika pixka bat ere piztu delako, lehiakiden artean publikoan. Melchor, Gaspar edo Baltasar, izan da? Bueno, haizu, edo gaizoagoren bat, ezta? Bueno, eman dit aukera, egiteko konparazio txiki bat, miluze batek nolakoa behar duen, ilaski. Miluze batek behar du tximista bezain azkarra, trumoia bezain zalapartatxua, eta... Bueno, Gabon! Bukatu zaizkit, Bukatu zaizkit. Bueno, eta miluze batek izan behar du aiarra, nahi bauzu. Igor eta miren, Gabon. Gabon. Argi geratu da, 5 saioren ondoren, aiarrek bautela lekua miluzen. Bai. Lekua diruari egingo denioke, eixiago aukeran. Basiok tokila, bai. Bai, toki faltarik ez dagoela legia. 271 euro irabazi dituzelako, eta oso zuen historia markatu duen elementua izan da. Sokatierara iritsi, eta hor, Kalea. kale egitea. Bueno, baina bentxe, gaur eta legiarako Aurre egiteko prez, ezta? Etorri. Animo boikote. Bueno, doneste betik gure aitasemeak, Oier Aritz, esan moduz? Ondo? Bigarren eguna dagoeneko, Aritz, indartxu, gogotxu? Ba, ja, lehenengo pasata ja. Ba, ezta? Ja, leku hartzen, erto, ongi etorri. Eta bikote berri bat, gurean iratietan ere, Gabon, Gabon. Legorreta eta Zaldibi indarrak batuta, eta jakituria iturri desberdinak ere bai, irati, zu euskal ikasketetan aditua, zango dugu. Bueno, oain gozez. Oso ona miluzerako, euskal ikasketetan eta aritu Bai, izatea. a ver. Nereak berriz, giza nutrizioa eta dietetika. Bai. Bueno, nolabait, bate jarriko du letretako ezagutza. Oida. Eta zugia indarra, nutrizioa, hori Claro. guztia. Ze janda etorri zarete? Enez batzen. Azte nutrizionista. Oso da pasako dugu. Animo bikote eta disfrutatu. Ongi etorri eskerrik asko Sebastiarren. Etxekuei zan, bueno, segun ederrak dien. Edertzera gata seguna, haupa, miluze aztera doa. Ondo. Disko bat atara? Miluze, rekords? Egira? Tirin, tin, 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 tin. Sintonia honenak. Gero beste bat. Tontin, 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 demorarena. Baitugu abestiak, Eta gonga, noski zalatzari. John Gong, izango litzateke, taldeko parte be bai. Igor, miren, diskoak musika azte pareak osatzeko zuen lehen gai hori, nordu maira? Ni. Hartuleko mire mesedez. Diskoen izenak eta diskoiek kaleratu dituzten taldeenak lotu beharko. Zorterik onena, bikote guazen denpara. Libre. Berri txarrak. Osondo. Auskalo. Xerri piau. A ala B. Joserri piau. Ez. Paradisu Zinema. Joserri piau. Hori bai? Bai. Auskalo. Alaiz da maider. Osondo Igor. A ala B. Belako. Kontuz. Rot in the air. Jota? Aizeo han du Todo sound. Izenak ere jartzen baitituzte, alakoak. Root in the Air diskoan, Iseo and Todo Sound. Oso ondo, falta dizegun A ala B, Willis Drummonden, disko honenetako bat, ze disko zarra, sekulakoa. Amen, belako tarrena, hori ere falta dizegun, baina gainontzean, Joserri Piau eta Paradisu Zinema lotu ditugu. Alako batean, Libre eta Berritxarrak eta Auskalo Alaiz eta Maider. Lau disko, 40 puntu! Oier Garitz, pareak osatzen azteko momentua. Oier irakasle, zabiltz. Non zauz? Larraintzarren. Larraintzarren, ondo gustora. Erto. Eta etxean ere bai, ez da? Txane, bietan, dene, Aldiro. alde gustora. Aritz ikasten zu? Bai. Zer ikasten? Ingenietz informatiko. Bueno, ze moduz due? Kostata, baino badua. Kostata baina badue. Ederto, arkitektura zaliek? Bueno. Bueno, Zaki. horrekin egin beharko ditugu pariek, nordu maira? Ni. Aritz, hartu leko mesedez. Ba, arkitektuek eta hauek diseinatutako eraikinak lotu beharko. Dituzu zuen pareetan, guazen, denbora. Santiago Calatrava. Bilboko aeroportua. No. Rafael Moneo.
Kursala, Bai? Kain. Frank Gehry, Guggenheim, Luis Peña Gantxegi, Gasteizko Foru Plaza, Norman Foster, Bilboko metroa, Aupa. Zaha Hadid, Zorrotzaurre. Aupa, hartu leku mesedez. Esan nahi dugu, Miguel Luze honak tximista bezain bizkorra behar duela. Javier, bide hori hartuta, Arkitektura zalean nola bai orduan. Bueno, nekina zen, hemen ingurukoa zen nik. Bai, noski, Frank Gehryren Guggenheim, esaterako, 25. urte hurren entzutetxua noski, Rafael Moneoren Kursala, eta bertako kubo dotoreak, Zaha Hadidek egindakoa da, edo diseinatutakoa Zorrotzaurre proiektu berritzailea, Santiago Calatravarena, besteak beste, Bilboko aireportua, zubiak ere baditu, esanguratsuak asko, Gantxegirena Gasteizko Foru Plaza, Oñatiarra bera, eta Norman Fosterrek Bilboko metroa hain ondo garbitzen duten metro hori, berak diseinatu zuen, eta zuena ere garbi, 60 puntu markagailuan. Iratitan ere lanean hasiko gara. Bueno, institututik lagunek. Bai. Noiz ezagutu zineten? DBH bat. Bai. DBH bat. Oa, ze polita, adina beharrean DBH esatea. Bai, bai. DBH baten gertatu zen. Eta guk erantzutie, DBH bat, beste mata hori? Maika. Amabi urte. Mika. Ah, ondo. Ba, 12 urterik lagun min, eta orain pisuki die. Bai. Hori ona da, Bizok? Beste baten bat be bai? Beste bi. Ah, beste Beste bi. legorretako eta beste zaldibiko. Benetan? Bai. Ze ona, Oh. Gasteizen. Bai. Ostegunei zua, klaro. Claro. Eta etxetik begirariko dira, animatzen. Bai. Animatzen edo, auskalo. Bale, kosatuko ditugu nordu maida. Ni. Nire hartu leku mesedez. Hizkuntza gutxituak, irati. Euskal ikasketetan eta ez dakit. Presio gehiago. Ikusten den, hemen munduko hizkuntza gutxituak egon gaira alde batetik, herrialdeekin lotu. Ondo pentsa, nire azerekin hasi, guazen, denpora. Tamilera. Zelanda Berria. Maoriera. Bolivia. Kontuz. Kree hizkuntza. Kanada. Ondo. Maoriera. Senegal. Ez. Udmurterra. Bota? Errusia. Bale. Ai. Nahiko egin duguta. Irututak irati momentu batean, aserretu ere egin ote den, Maori erata. Ez dakidala. Esan hori, Zelanda Berrian kokatu behar genuen, Maori era, Wolofera Senegalen, Aimara Bolivian, Tamilera da Indian kokatu behar zena, eta azkenik ondo eman ditugun biak. Udmurtera Errusian, eta Kree jartzen zuen arren Kri esaten da. Kri hizkuntza Kanadan, markagailuak kri ez, Sikiera, bi sartuta, 20 puntu, ondo. Kri, orain bai, isilik. Ea imintzioka, marrazten zer moduz, miren? Bai. Bai, ezta? Bai. Bai. Bueno, banikoa. Bai, zoaz. Ja, Agurre, bai hori da. 3. postu hartan dauden erakoia erabat etxekoak dira, eta... Bai. Nahi duzunean, miren, hasita, animo, denbora. Marrazten hasita. Igor? Hanka, zapata, lokarria, galtzerdia, Bueno, inguruan gabiltza. zapaldu, patinak, Ez? lokarria, Nio. Ez. Ea beste marrazkia. atea, heldulekua, Bai, izan leike. sarrera, Zer dori, Igor? giltza, Zer dori? Ea imintzioka. liburua, mitina, letu, jendaurrean, Bai? ahoskatu, ordea? bertsolaritza, kantatu, irakurri, Bai. Ea bat txikiera. sermoi eman. Ez.
Atea, leihatila, serraila, matila. Txirrina, timbrea, txirrina. Bertxotan olerkitan poeta bat. Bai, poeta bat. Bai, igual miren Sandalia etzegoen asmatzeko moduen. Sandalia bat zen hori. Ze modelo erabiltza dituzu ba, miren? Bereziak, esklusibo bat. Txakletak. Saiatu gara. Vale, punturik ez. Punturik ez. Estima, isil-isilik aurrekoak, zuek puntu batzuk gehiago biltza dituzuen, oierretaritz, ondo hasi garata, leku hartuko du... Aritzek? Zondo begira, hauek oraindik ere itxaron egiten dute. Agindu arte, aritz hartu lekua eta orduan bai. Bai, hori da fundamentua eta ea proba ere fundamentuz osatzen dugun. Lau kontzeptuak bertan, denbora. Imintziok hasiko gara. Begiratu, katalejua, ilargia, planetak, izarrak, kometak, unibertsua, galaxia, lurra, asteroide, zeruan, izarrak, kometak, lurra, zu begiratu, satelite, ez? Ea hurrengoa. Etorrekoak, bista txarra, begiratu, lupak, mikroskopioa, lentillak, dioptriak. Ea marrazki batekin, asmatzen dugun? Kornerra, frontoia, txapa, frontoiko txapa. Aritz, segi margotzen? Bero. Pala, rebotea, pilota, remontea, tantoa, frontiza. Ez da ere? Jugarren bat? Burua, begia, zuloa, boloa, garezurra, globoa, platerean kroketak, patatak, sopa, albondigak. Eta izarrik ez dugu ikusi azkenean Planetarioa, leku bat. Planetarioa zen. Eta frontoia margatzen hasi gara, baina gero teletutxo bat. Trinketea zelako. Solomu, Solomoa. Okulista behurbildu gara. Bai, dioptriak eta... Okulista. Ai, pena. Ez dugula ikusi. Du asmatu, ez dau punturik. Ere, irati nerea. Egin beste, eta gero. Zuek igual izan lehenak, proba honetan markagailu estrenatzen. A ber. Imintzioka? Ondo. Ondo. Nerea ondo. Bai. Bartu lekua, nerea? Bueno. Zora garri. Begira, hau, inork ez du sekula esan. Ondo. Imintzioka eta denek, bueno, nereak esan du, ondo. Ikus dezagun. Hau banezkat. Nola modatzen garen, denbora nerea. Nik jan, zopa, salda. Salda, bikain. Oso ondo, egia da, Beste bat? Irabazi, podiume. Podium, bikain. Eta guztaldia, Ea margotzen zer moduz? Ogie. Bai. Bai, irati? Kimika. Bai, baina zer da hori? Ja. Probatu? Ontzie. Ez dakit. Eta hor, ze ikusten da? Kotxea, flotadorea. Ez? Omnie. Nio. Ondo nerea. Saiatu zerbaitekin irati, bota? Espazio ontzie. Ez. Don utxe. Ez? Eseiteko tokie. Silla, aurkie. Hor bai, akaso? Bai, horrek. Silloia, aurkie, ez dakit. Omni bat, ematen zen horrek ez dakit. Perretxiko batzuk barruen edo. Bai. Arrotxa batzu sagarrak edo. Nereak ikusten ditu saski egalariak espazioan, ez da? Eta saskia zen eta probeta. Probatu? Esan du probatu. Laguntza bat oso sotila. Baina ez dugu, bueno, ez du laguntza hori hartu, baina aurretiko, ahi. Zalantza salda. Iratik jan egiten du edo egin. Leheno, bazkaldu. Eske, hori bazkaldu. Mira, nutrizionistak badaki orduan. Ze hartu. Bi, berroi puntu. Bikain. Bakoitzak hemen bere trikimailuak dituelako. Bai, horixe. Hitz eskuturako oso baliogarriak izaten direnak. Bakoitzaren trikimailu horiek. Nordu maira. Hartu leku Igor, mesedez.
Eta, miren, danak asmatu, banaka. Banaka, bai. Bai, guazten denpora. Eskondu. Dibortziatu. Hitz hori behar dugu? Banatu. Bi segidan. Piztinan. Igeri. Salto. Buruz bota. Lekua. Trampolina. Gain. Paso. Paso. Emea. Arra. Bale? Paso. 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 Gimnasia. Ritmika. Bai. Ea genuena dibortzioa zen, dibortziat esan dugu, zehaztu behar dugulako. Eta Igor paso eta paso bai, baina hortxe geneukan ezkondu dibortziatu, jatorrian ezkontza esan eta dibortzioa etorriko litzateke, baina, bueno, azkenean trampolin eta harra biak sartu dira. Brokoli, lengusua, usaina, azalorea. Bai, azalorea. Tira, azkenerako 40 puntu, ondo, bikote. No. Itz eskutua, tiki-toka, Oier eta Ritz. Pasu ez? Oier, hartu leko mesedez. Eta ia, asmatzen ditugun kontzeptu horiek, Aritz, prestatute zauz? Bai, postur hori da, ja, arnaz hartzeko, Hori. Oier, sortean, zaupe, guazen, denpora. Jolasteko, Estailua. umea, Panpiña. Bale, mina, Zauria. gainean, Moratoia. gainean, Kontu zimitzioekin. Paso. arroxak, Postilla. gainean, Paso. vale, paso. Partxiza, Gradua. bale, ama, Aita. hil, Amama. hartu leko mesedez. Aritz, tiritarekin ataskatu gara, tirita bat. Gainean. Bai, paperezkoa edo horrela postilla ere bai, baina hortxe geratu gara azalean gainera salto egin ezin da. Eta Aritzen ondo eza ere ulertzekoa, ama, hil eta Aritzek ez. Mesedez, Amama esan du badez bada, desesperoa jota. Baina aurretik bizartu dira, 40 puntu bikote. Ondo. Irati, Nerea, zegoen txanda. Jolastu duzu, Itz eskutura? Bai, Askotan. Eta ondo? Ondo. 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 Bueno, Bai, leheno Nereak bai, dio guain, ondo. ez da egin, baino. Ondo. Nor duen maira? Ni. Irati, hartu leko mesedez. Bueno, jolasien behintzet ondo, Irati asmatzen hemen miluzen in situ be, ondo. Zordoan neskak, guazen denpora. Barazkie, tipula, berdea, karabazine. Txikigoa, piparra, luzea, Bai? piparra, hamburguesakin, pepinilloa, ondigoa, pepinoa. Hori bai. Paso, postre, jogurre, bai. Zora gari. Paso, urtu, elatue, izotza, izoztu, urtu, ure, izotza, urtu, handie, Bai. Perito. Moreno, Guau. Biz. Telepatia momentua, Ibilia bizet, urtu, handia. Bai. itxaso zabar. Eta pepinoa ere, kostatzen dugu, baina Ondo. nik pista modura esango nuke, txarra. Guaitik bat ere gustatzen, Bueno, Dagoa horrelako... bueno, zueko oso ondo. 40 puntu, bikain. Zara etorri honako kazera, zer gustatzen zaigun da zer, ez? oso da, benetan begizulutarako. Nik aukeran hortxe. Dino. Ahozulua baino begizuloetan. Bueno, hamburguesik asko dau. Bueno, markagailuak nola dauden ikusiko dugu, ezer baino lehen 80 puntu bildu dituzte. Aian, 100 puntu bildu dituzte Donesten, beste 100 puntu Zaldibia Legarretan.
Eta tribuaren berbetaragoaz, eta tribuaren berbetan jolaserako aitzakiatzat hartu ditugu, erronka batean jaso ditugun zuen erantzunak. Asko gustatzen zaigu, elkarlan hori, guk erronka luzatu, zuek erantzun, eta erantzun hoiekin taulak osatu. Duela aste batzuk eskatu genizuelako zuen tribuan, intimotasunean, zuen inguruko zirkulo itxietan eta erabiltzen dituzuen gustoko hitzoien zerrendak, oso tribukoak diren hitzoien zerrendak osatzeko, eta hoiekin osatu ditugu gorko taulak. Baina sortea dakarten berba hauek, zeuekin jaseko gara Igor eta Miren, komeni puntuek alde ez egitea, hori da. Iaia berdin duta markagailuak sortzen guztioi. Moazen, Igor, denpora. Estutxea, Tolosaldean. Kartapazioa. Abildua, Deustun. Arrakada. Estutxea, Tolosaldean. Kartapazioa. Abildua, Deustun. Erromara. Oier, Estutxea, Tolosaldean. Kartapazioa. Abildua, Deustun. Zeri gustana. Langa, Legazpiko baserrietan. Erromara. Elur guztia, Erronkarin. Txarpaleta. Zu artifizialak, Zarautzen. Itxaferua. Belarritakoa laukizen. Arrakada. Pertsona inuzentea Donostian. Txistuleria. bo! Oso fin, oso fin, eta herriko hitzik eta ez dugu galdetu, baina ale ere, sondo, ni DBH garaitara bueltatu naiz kartapazioa aipatuta. Eta zuen kartapazioa puntuz beteta, Oier Zoragarri, 1 puntu! Oier, zeurekin hasiko nahi? Oier, aritz, prest, errebotio badauen, iratin ere beste horren beste. Azteko prest, Oier? Guazen, bigarren taula badator, denpora. Langa, Azpeitian. Atezarea. Urrun, Fruizen. Azau. Urbil, Laukizen. Paraje. Izotza, Leitzan. Koia. Botaka, Nafarroko iparraldean. Goitika. Gogo bizia Eskoriatzan. Inkernua. Busturiako ardia. Bekerekea. Aupa! Oier, ba ez da polita. Eta polita, jartzen ditugulako puntuak hemen jokoan denentzat. Hainak berezan nahi dituela. Zer erakustaldia. Beste 1 puntu! Eta aritz guztola. Oso ondo aitatxo. Bai. Segi horrela. Aritzen berri ez dakiz zein zan, bai, barreka. Bai. Ondo lasai egoteko tarte hartuzu, ondo. Ederto. Neskak, irati, Nerea. Eutxezkero, aurrera. Sorte hon, guazen, denpora. Igela, Laukizen. Antxintxika. Igela, Laukizen. Txal miestua. Igor? Igela, Laukizen. Guatzea. Igela, Laukizen. Pastanabrea. Oier? Igela, Laukizen. Urgerizoa. Oea, Bortzirietan. Guatzea. Korrika, Azkoitian. Antxintxika. Alferra, Hondarribian. Pastanabrea. Igela, Laukizen. Urgerizoa. Oea, Bortzirietan. Guatzea. Korrika, Azkoitian. Atxintxika. Alferra, Hondarribian. Lanbasa. Azenarioa, Zugarramurdi. Eta aita abila zela, baina semea ere oso fin, Aritz, bikain, lau zuzen erantzun da, 40 puntu. Markagailuak honela geratu zaizkigu, 80 puntu bildu dituzte Aian, Igorrek eta Mirenek, Oierrek eta Aritzek, Donosten, 340, Iratik eta Nereak 1 puntu. Eta ez du ginen oso ere, baina Igor eta Miren, honen bestez iritsi dela azkena ere. Ba, bai. Irtera gertu, ondo txoina, pasada. Bai, lekuak agintzen zuen bai. Aizue, baina irterara gerturatu zaretenerako bosaio zoragarri eskaini dizki guzue. Ondo. Guk zue, ez zue, guri, alegia oso jatorraritu zaretelako, oso jostari. Ondo pasa duzu zuek ere? Oso ondo. Esperientzia polita. Gogoratuko dugu, Igor Miren eta batez be, zebikote politxe. Sarielako lagunek, kuadrileko kuadrilakoak. artien hitzegin da. Venga, animatuko gara, miluzera, venga, bagatoz. Hoi da. Esan eta egin, Igor? Benean.
Eta Ezagetegin. kuadrillakoak ere konforme ongo dira egindako ibilbidearekin, edo? Espero. Mezuren bat edo, helarazi nahi diezue kuadrillakoei? Ez. Ja, intimotasunean hori, ezta? Goraia eta goraia, arrak, Eskerrik asko, bigote! Suerte. Eta bigarren fasera ere heldu garela honen, beste ez? Zebre zain nau, a ber ze aterako zaizun. Ja, ea tximista hauek zer dakarten. Tximistetatik edo, ze... Benetik pasada gaur platoan, Trumoiak, tximistak, batez ere iratitan nerearen burutik, larri zinetelako. Bai. Baina lasaitu gara. Ondo, zailkatuta bigarren fasera ederto. Bai. Dugu lekua. Oierraritz veterano leku hartuta. Zerotik, hasiko gara. Ondo? Zemuz, indarrak, badauz, lehiarako? Bai. Erto. Zauze. Zehoze. Bai, zehoze, baina gero bueltan denak asmatu, Ea definizioetan zehoze harrapatzen dugun. Aurrena oier, gero aritz, txandaka. Gogoan izan, Biok prest. Debora. Txanmagoak alazioen. Artxila, mortxila. Ikain. Eskua eraginez haizea ematen duen tresna. Abanikoa. Bai, 2 zilindro berdinek osatzen duten tresna optikoa. Prismatikoa. Ondo, errepidetan markatu astiro hartu behar dena. Bihurgunea. Bikain, urre beltza ere deitzen dioguna. Petrolioa. Ondo, Macedonia fruten topalekua bada, berau da barazkiena. Macedonia frutena... Entxalada. Entxalada. Saltxa beltzean jan oi duguna. Txipiroia. Txipiroia zintan, oso ondo. Gehiegizkoa, izugarria. Bota, Ritz, probatu. Bai, Ritz. Gehiegizkoa, izugarria, alegia. Itzela. Itzela ez, bota beste bat. Demasa, baratzeko ergelena, Babalorea. babalorea. Eta marmartia, hitzadinak keixa egiten duena. Kexaria. Petrala, gehiago. Ondo! Ederto! Txipiroiak munduko onenak, kurtzenenak eta kontxitanak. Ez Abai. dinot gehiago. 80 puntu, oso ondo! Baratxuri zaparekin zu nahiko. Baita ere. Ondo. Alegia. Txipiroiak egiten bakizu? Oso Ez zaila dakit da, egiten, bai. Lan asko behar da. Garbitu eta zeo Nerea, nahitzateko. nutrizionista badaukagunez. Txipiroiak tintan, horrelako platerka batek ze emango liguke. Proteina asko. Proteina asko. Eta poz asko. Batez ere hori. Ez dauka presiorik. Sekulako Bai. plazerra eta poza. Definizioetan ere proteina dago, Baina egin behar da asmatu. Irati aurrenatan nerea gero. Ados? Bai. Eta erabili izkiak pista modura. Goazen bademora. Shakespearen izena. Irati? Ez dakit. Shakespeare. Probatu. Ez dakit. Probatu, Pepito. Fer. Pepito, ez da Pepito Shakespeare. Ona litzateke, baina ez da. Beste bat? William Shakespeare. Pertsona txarrak egina. Gaiztakeria. Zondo, gaitzakeria. Hainbatek madarikatu duten esnearen osagaia, Laktosa. laktosa, zondo. Eta irakaslek eta apaizek atsegin duten bakarrizketa luzea, Sermoia. sermoia. Filmak sailkatu eta gordetzen diren lekua. Filmateka. Oso antzekoa? Filmoteka. Filmoteka, hori bai. Mesedez eta arren eskatua. Mesedez, arren. Horrela eskatutakoa da. Nerea, probatu. Errekua. Errekua ez, erre? Erre? Erremua, errezua, erretua. Erre? Erregua? Aita santua, aukeratzen dutena ateratzen den kearen kolorea? Zuria. Bai! Santura! Bueno, ez horregatik bizka bat, irakurri du. Errekua, erretua, errezua. Zerdeño, Pepito, Periko, Perikitinek sartu Polita, da. Pepito Shakespeare. Bost, 50 puntu! Hieroglifikoak. Ederto, oier, Aritz, puzke hasi zara, hasi aurretik. Oso ondo moldatzen zari, Momentuz. Bueno, momentuz. Hori da jokoa bebai. Bai. Bai, Venga. familia honetan esanguratsua oinak beti lurrean, Ondo. Taula guztiak asmatu, baina, bueno, biziko dugu, suabe. Ederto, lehenengo hieroglifikoa dator. Poliki. Ia gertatzen den, venga, guazen denbora. Andoain goaz, asko, gogoratzen naiz. Sardinak. Andoaingo. Bale, zerrialdera. Zar bai. Baltasar. Bale, oso ondo. Malta. MB gaitxik aldatuta Balta,
Sar, Andoaingo Baltasar. Bere gogoan dugu. Bai, gure Zelako bihotzetan. adierazpen batzuk eta maitagarria. Baina oso ondo. Oso maitagarria. Bera, erregea bera. Oso ondo. Hori da, dana esan da dau. Ederto, bigarren eroglifikoa, denpara. Non egon zara oporretan? Vancouverren. Bale, oso ondo! Banku berren. Ondo. Bera, Vancouverren. horrengo oporraldirako, ze azkenekoan esan zenuten familia oporretan eta zuek etxean, lanean geratuta. Bai? Eta posible hau, Horrengo gu Vancouverrera. Hori da, Ederto. minuzeko diruarekin zue bakarri joan. Hoixe. Denak etxean utzita. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Ondo sartu dizu, Zapata. irakurri. Zeta iria. Zairia, Siria. Siria. Ziria, oso ondo. Irakurri behar genuen, Ziria, iria ikusten genuelako. Ederta sartu Ziria eurek euri bai, Bai, eta eroglio saiatu da bere ziria sartzen, baina ez dagoela modurik, Puntu guztiak, hiruak zuzen erantzun da, 80 puntu. Ederto. Idati nerea etxeko sofatik, bai. Bai, Ibiltzen zarete laurok? Bai, Ibiltzen zarien? danak. Ez diak agitzen sofa, baina, bueno. Ez zera guazte txiki xamarra. Bai, bai. Begira, diruarekin, sofa handia Bai, goa. bai, bai. Hor da etorri ga. Eta kalefazioan diruntzako ere, bai. Ah, oso ondo. Eta zelan esertzen zarie? Pues, Pare bat goian, behan... Bai, bate mat lurren igual, baina bestela. Baina, bueno, konpontzen gara. Bai, bai. Ze irudi polita, ez da? Lau gauzte horrela lasera ze jarrita, miluzeri begira. Sofa bat erosteko gogoarekin. Bai. Ederto. Lehenengo eroglifikoa, neskak, denpora. Ilegorria da, Supare. ez da zu. Zer dago ikue? Gasa. Gasa. Bai? Gaspare. Bai? Gaseta. Gaspare. Gaspare. Gasor. Gasor. Gaspar. Gaspar, vale. Esan duzu. Gasaria kendu, gas. Paretari eta kendu, par. Gaspar. Gaspare. Ederto. Gaspare ere polita geratzen da. Bueno, Anda torri. Gaspare. Italiakue. Bai, ez da? Gaspare. Ederto. Ondo, iratin erea, bale. Lehenengue, bigarrena, denpora. Ahopeka dabiltza, Txutxuzer, txuan. Txutxuzer, txutxumutxuka. irakurri. Txutxumu, Txutxu. Txutxu, Ez, txutxumu, txuguan. Bale. Txutxumu, Txutxumu, txuan. txuan. Txutxumutxuan. Mira, inglesez, Charles. Txutxu. Txutxu, mu, behiak, txuan. Txutxumutxuan. Ederto. Ondo. Bueno, horti da, torre, Txutxumutxuan, Bai, esatea. igual. Seguro. Seguro. Txutxumutxuan. Ondo. Teoria aldrebesa da, baina. Gainera, asmatu barik, eta gero konturatzen. Txutxumutxuan. Oso ondo. Oso polita. Neskak, hirugarrena, denpora. Non gertatu da? Iru baiten, te iru ben. Iru beiten. Eta be iru. Horretira. Iru, Iru bei, te berden. iru, te berde. Beste orden bat, non gertatu da? Te irun. Ez, Eta be iru, iru. beiten. Iru beiten, Iru iru beiten. beitan, Iru baitin. Alderantziz. Baita irun. Beiruten. Hori bai. Gando. Ordena hortxe eduki dugu. Iru, ten. Beiruten. Ete behiru. Oso polita. Katearen logo modura, planteatuko dugu. Aurreko biak asmatu ditugu eta oso ondo. 60 puntu, neskak. Ondo. Eta horrelako gehiago entzuko ditugu orain. Beiruten, gure... Hasiko garelako esaldiak antolatzen. Esaldi bihurria datoz. Oier, Taritz, biok lasai. Arrokeriari gabe. Bai. Baina erne, noski. Bat horretan lehenbizikoa. Zaiatu gara. Demora. 1927ko. Bai, Apirilean, apirilean. Debutatu. Debutatu. debutatu zuen Zuen. telebistan, Telebistan? pertsonaia, Ez. Telebistan? Pertsonaiak, Ez. pertsonaia honek. Lau lau atz. atz dituen pertsonaia Lau honek. az dituen pertson. Bai? Pertsonaia Pertsonaia honek. honek. Zona hori bai. Ondo. Erto. Aritz, apal, oina lurrean. Atera hotxa, Esan ozen, Nik entzuteko moduan. Oso ondo, mutilek. Hori zarete, eta? Venga. Ea bokalekin ere elkarru lertzen dugun. Bat horlen bizikoa. Demora. Bota? Soinun. Soin... Soinuan, Zeinen. Soinean. Soinean. Ai, ei. Ez, ita gero. Io. I. Iei. Il. I. Ia. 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 Beti. Beti.
Esanak, Ez. laranja, darama, gaztetxo, hau, zortzoko, jantzi. Zainean, ia, beti. Soineko, apurtxuetan intxu hau. Bai. Behar dugu, ariketa osatzie. Mira, Bueno, bokalekin baino, antolatzen hobeto aritu garata, antolatu dezagun. Hirugarrena badator. Demora. Vegetarianoa? Ez? Gazte, Gazte. gazte familian. Gazte Honen. honen Familian? familian. Bota? Konkorrez osatutako? Bost, Ez? sortzi. Ez? Guztira, Guztira? sortzi, Ez. konkorrez, osatutako. Ez. Vegetariano dira. gazte honen familian guztira 5 dira. Zuen familian guztira 6. Zarete, honek 5. Vale. Bueno, Asmoa delako esaldiak zuzen osatzea. Ez? Bizketan jardutea. Pista bila aritu dira denaren, eta ez da txarra, baina aldela, ea bokal guztiak osatzea ditugun orain. Ados? Bai. Guazen, denbora. Aurreti bokala, Azkarrenetan? azkarrenetan, Azkarrena dela, erakutsi digu, marrazki bizunetako pertsonaia honek. Pertsonaia? Horrek. Ez, pertsonaia? Pertsonai, Ark. Ez, horrek. kolore bat, Ark. Horiak. horiak. Aga ba. ondo! Gaspar zara zube? Pista, Venga, merezi Gaspar, zuten, bai. merezi zuten. 2, puntu. 1987ko apirilean debutatu zuen telebistan 4 atz dituen pertsonaia honek, azkarna dela erakutsi digu marrazki bizidunetako pertsonaia honek. Nor da? Lisa Simpson. Lisa Simpson. Ikus dezagun komodina jokoan? Bai, Guau! Vale. Komodina, Erto. Ondo, Ondo. Erto. Bereziki Ba, genuzkan, komodina lortuta. Oier Aritz, ondo. apurroiekin ere, Erto. Nola asmatu duten. Iratin ere bestorren beste, komodinaia lortzen dugun, gero sokatiran oso baliogarria izaten data. Etxetik, esaldi bihurriekin eta, Ja, ez dira saiatzen. gainera sofa berean, lau, Bai. bat lurrean, garrasika. Bai, ez. Bueno, orain aprobetxatu bakarri zaudete, lekua dago biontzat, ea esaldi guztia sartzen diren. Ados? Denbora. Paper. Ez? Ohituta. Ez? Ozeanoak. Ozeanoak. Zeharkatzera. Ohituta dagoen. Paper. Paper. Zatia. Zati. Trebea. Da. Zati trebea da, oso no? Auka! Ba, Iratin ere oso ondo, alkarren zuten, elkarlanien. ohituta baitaude lauko zalapartan, Bai. pinaka errazari zarete. Ea bokalekin. Badator bigarrena, denbora. Maletan. Ez? Mutilen. Maitaleen. Maitaleen. Arteko, Arteko sekretu sekretu guztiak guztiak dauzka. dakizki, Dakizki. Baita. baita, Gu. ez, aurretik bokala, Age. ez da A, I. ez da I, O. O Gasunarekin. gasunarekin, Dauzkaz. dauzkaz, ere. mira, Gune entzun dugu. Ondo. zu gozatu baina irakurri, Zetzen, bai ez da, ari dira, ja, Zetzen. ari dira, zerru Ondo, mutuka, ondo. mutzuka, ari zarete, orain lanak, saldi antolatzen. Biok prest, ea ba, denbora, Normalean. ez, Elbidea. elbidea, Estalki. ez, elbidea, Elbidea. Jakin. ez, elbidea, Irakur. irakur, ez, irakur Litekeen. litekeen, Estalki. estalki, Baten. barruan, Joan oida. Juan, oida, Normalean. normalean, Oso ondo. Oso ondo. Nestak ondo. Ederto. eta txutxumutxuak ozenago orain, Konfiantza pixka bat ere irabazi duteta, ea bokaletan baliatzen dugun konfiantza hori, biok prest, denbora, Idiarri. Idu. ez, ez da idu, Ideiari. ez, Idi. ez da idi, Ido. ido, Idoiari zer Ido- moduz zer dagoen moduz galdetzen dagoen du. galdetzen, Galdetzen da. galdetzen, Dio. dio, Sukaldean. ez, aurretik bogalak, Askal. Euskaldun. Euskaldun. Artean ezaguna dena. Euskaldunon artean. Bueno, ondo. 2. 60 puntu, Iratin nerea, eta arrastoek diote, ozeanoak zeharkatzera ohituta dagoen paper zati trebea da, elbidea irakurri litekeen estalki baten barruan joan oida normalean, zer da? Eskutitza. Skutitza. Ikus dezagun. Wow! Komodina, aupatzuek. Idoia, zer moduz. Merina Grisen bersioa, sona, zuen duzu? Ez. Ez? Ba, etxera joan da, gero. Vale. Hauko zuen lan bat.
Eta aurretik beste lan bat ere bai, sokaltirara goazelako. Oierrek eta Aritzek 230 puntutako moina. Iratik eta Nereak 170 moina. Ba guztia prest, guk hemen Miluzen sokatirarako. Irati Nerea, zeuekin hasiko gara. Galderak erantzuteko prest. Bai. Ba, guazen neskak, denpora. Zenbat gradutako erredurak daude? 3. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Aurrean 2 punta ditut, atzean 2 zulo, zer naiz? Gure izan. Oso ondo. Irati Nerea, denpora. Zein edabide feministako koordinatzailea izan da June Fernandez kazetaria? Paso. Pikaran magazin, erretzeko zer ekoizteagatik da ezaguna Kuba? Purua. Oso ondo. Ondo, Katx gehiegi egin gabe. Demora gutxi galduta. Hori oso garrantzitsua. Azkagailu alde daukagutan, Oier Aritz eutxi puntue. Guazen mutilek, denpora. Nafarroko zein herritan dago Olibako monasterioa, Euskal Herriko zaharrena. Leire. Zarrakastelu, zenbat garren korrika izango da urrengoa? 22. 3. Zein arlotako divulgatzailea da Ana Galarraga? Zientifiko. Oso ondo, zientzia. Oso ondo. Entzun dugu zuzen, baina ordurako 48 puntu ere ies egin digute. Markagailok berdintzera egin dute. Komodin kontutan ere berdinketa, erabiltzeko daude. Neskak, denpora. Zenbat orduko aldea dago Euskal Herria eta Kubaren artean? 8. 6. Zein hizkuntzatan aritzen da Ipar Euskal Herriko kazeta edabidea? Frantsesez. Euskaraz, Eibarko zein musikataldek aurkeztuko du lan berria sortu zeneko 25. urteurren ospatzeko? Berritxarrak. Lorelei, nongo moneta da errubloa? Rusia. Oso ondo. Errusiarrei eskerrak. Komodina ere erabiltzeko dagoela, ez dugu alperik esaten, 59 puntuk ies egin digutelako bestaldera. Tantxe, bestaldean Oier eta Aritz. Hauek ere komodinaren jabe. Bazen, denpora, nola esaten zitzaien Erromatar Imperioko anfiteatroetan borrokan aritzen ziren esklaboei? Gladiadoreak. Oso ondo. Irati Nerea, denpora. Zein unibertsitate ikasketetan da irakasle Pako Etxeberria? Medikuntza. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Nola du izena gaur egun galego hutsean argitaratzen den egunkari bakarrak? Komodina. Nos. Oso ondo. Nos diario. Bai. Pentsatzen eta demora galdu baino, hobea izaten delako. Komodina erabiltza erabili dugu, 47 segundo aurretik. Markagailuetan badago aldetxo bat, Iratita Nerea. Zuen alde, komodina. Neskak, denpora. Bizurteko zenbat hilabetek dituzte 29 egun. Danak. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Ze plataformatan aritzen da Nebukai streamerra? Twitch. Oso ondo. Irati Nerea, denpora. Zein indar deskubritu zuen Isaac Newtonek? Indarra. Gravitatea. Zer aurkezten du EITB-en Arnaitz Fernandezek? Eguraldia. Oso ondo. Probatu egin dugu, eta sartu egin da. Komodina hor dago, Ja. Gogoan izan, 30 segundo, minutu erdia besterik ez sokatira bukatzeko. Animo mutilak. Guazen, denpora. Zenbat kirolarik osatzen dute waterpoloko talde bat? 7. Oso ondo. Irati Nerea, denpora. Zenbat kilo daude tona batean? 1000. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Non eskatuko duzu rote grutzea postrerako? Alemania. Oso ondo. Ez dutela barkatzen, Ez alde batean, ez bestean. Sokatira estua ikusten ari gara. Ikusgarria oso, 19 segundo. Ezin da akatsik egin eskak. Komodina. Neskak, denpora. Zer neurtzeko erabiltzen da metro kuadro kontzeptua matematikan? Azalera. Oso ondo. Oier Aritz, denpora. Zenbat senide zituen Xabier Letek kantatu zuen Arotzaren familiak? 10. 7. Zein da pantailan norbait ikusteko edo berarekin hitz egiteko aukera ematen duen dei modalidadea? Videollamada. Bideo deia, oso, no? Hiru segundo besterik ez. Plazerra emategatik badere, erabiliko moina. Toi ikusi. Irati Nerea, denpora. Zein da munduko edabide publiko zaharrena? Komodina. Baina erabili digunerako. Denbora ja berez
geratu agortu egin delako, Oierrek eta Aritzek 227 puntu, Iratik eta Nereak 173. Ondo! Irati Nerea. Oso ondo, Etorri leku hartu, aurrera egin miluze. Bueno, zen moduz Irati? Ondo, guztua. Nerea esasen txastio, lehenengoan? Ondo. Eta txarna izaten da, Bo, Gero ja, hurrengo, leku bea. hartuta, askoso bete gongo gara lako lanok. Hau paneska, hau pasuek. Orde. Eta gauza jakina da, Donezte beharrak hainbat kiroletan trebeak direla, hortxeko tezkurra besteak beste, sokatiran ere bai, gure Oier eta Aritz behintzat, tiralari indartsuak buruz, batez ere, gaur ere, gailendu zaretelako, 227 punturekin aurretik zenutenari batuta, 505 euro badira, ja? Ondo? Kapikua, eta argi, ze gaur, zakua jokoan ditugu, 3.113 euro, kapikua berriz. Ondo! Zoriontasun iturri ezinbestekuek, kontzertuek, esate baterako. Ba, Zean zuzeneko induzten, musika. ze guztreko tengaran zuzenien, beste bat amaitzen da nien konturatu aurrentik. Oier, gozatuzun kontzerturen bat? Asko? Asko. Aritz, kontzerturen bat, holan gozatuzune? Ba, gutxiten egon naiz. Bai, Baina esale. Ba, ez pentsa. Ez pentsa. Bueno, Bastima? jasen den orduan, zuzeneko musika zoragarria daukaten, talde batzukin. Egingo dugu, jolas, sakoren bilagoaz. Gaurko eremuak. Estatu Batuak, Erresuma Batua, Euskal Herria. Ondoren azalduko diren rock taldeak jatorriaren arabera kokatu beharko ditugu. Taldeak nongoak diren, hain zuzen be. Zorteon, lehenengo taldea, badator, The Allman Brothers. Ez da sonatzen. Estatu Batuak? Dale. Hau da, Estatu Batuak, ez? bai. Estatu Batuetan, jarri dugu, Balga dia, bagarakaldokoak. Sonic Youth. Inglesa maten, ez? Bai, Estatu Batuak espatze batek. Hori da. Erresuma Batua. Journey. Nire. Euskal Herria ez. Erresuma Batua berrez. Erresuma Batua. Erresuma Batuan kokatu dugu, DeLorean. Euskal Herrikoa, hori bai. Bueno, uste dut. Dale. Euskal Herrian jarri dugu DeLorean. Bai. Zango nuke, Delirium Tremens. Motriko, bai. Ez? Eta hori da kontzertu bat. Gustatu zitzaidan. Hartze bai. Dire Straits. Bakizu? Izango nuke Estatu Batuetako dira. Bai. Estatu Batuetan, jarri dugu. Cash bat. Hori gure. Kasu. Delirium Tremensekin gozatu dugu orduen. Oier. Bai, donitzen Orain, itzulera, kontzertuen, egon zeinen? Bilbon eta Arantzan ere bai. Egon zeinen arantzan? Terpen, bai. Ondo, Gustora. gustora. Dugu bai. Kadakit. The Allman Brothers izan da agertu den lehen taldea, Estatu Batuetan jarri dugu, zuzena da? Bai, Floridan, hain zuzen, 1979an sortutako rock blues taldea. Cash bat, Euskal Herrian, jarri dugu. Bat bai bintzat. Zek bi diren, baina talde bat. Cash bat, Euskal Herria. Delirium Tremens, Euskal Herria. DeLorean, Euskal Herria. Zondo, trukakia daukagu hemen. Gureak ondo menderatzen ditugula, Bikain, Cash bat, sorkunen taldea, besteak beste. DeLorean zarauztarrak, indie rock, elektronikoa, eta Delirium Tremens, mutrikoarrak, bikain.
Ikusi, ikasi, ondo entzun, eta trukaki erabili bai edo ez. Baina hola utziko dugu. Ez dugu trukakirik erabiliko. Agur, trukakiari. Dire Straits. Talde, ezaguna. Estatu Batuetan jarri dugu. Zuzena da? Beste biak bai Estatu Batuetakoak. Lastima, beste aldera zen, baina Oier eta Aritz. The Zulaika Family. Sekulako taldea, sekulako bikoa, sekulako banda. 505 euro dagoeneko eskuratu ditugulako. Bikain, bikote! Ergo, musika ezin ederra